muy ya pilla, ¿eh? Hemos ido. Bueno, ahora sí está la lengua.
ekialdean bako altxale festibalerako konbita jatotzegatik zartutare bat gaudene, bizarra eskanak, kantzoi emeara bat, bizu herri, zartean, ez dugu asko joten, baina jotzen duenean benetan disfrutatzen dugu eta gaur patxaldiare beharra, así que gaupa goga eta gira eta urtik izaten dut bai. Baina esgea, hor dakagu mensatai zina eta izan ere, karraiten nahi badu, unilo puzka eta zapaztu, ekabez zapaz. Abestia, hogeita maritzenek guazan, kabroi batek esan bezala, hogeita marute egin jazte egune. Bueno, hogeita mazen azkau. Baina, eterno joven, Beti gazte hori gezurra. Berrogin, ziatik egin dalde.
Bueno, estamos ondo. Entzun dago, inicia. Akordeon bat hola, zartzean ezagitetan. A ver, vale, ondo esatuko gara. ¿Sartu o erdiak? No, existenziak. Puto Bueno, biak. aprobetxatuko dek, sorpresa txiki bat emateko, Bai? zet emozional jarri nahi, baina gu bezalako talde batek bidean ezagututako jendearengatik ere jarraitzen du, txoko asko eta lagun eta bueltan ebai bat gonbitan jasotzen dugulako, gurea bezalako talde txiki bat zabantzeak ere badauka bere zakin nola esan meritua, eta gaur honea Julenek konbidatu baitu, taldean zabe gadako besteak beste, baina komentatu dugu historia txiki bat ere berak taldean zale zeinen bilakatu zuen, eta txumo handia gaur bananasen partez ere erregalu eta zea berezi bat egin nahi dugu, ematen du ez, baina nola esaten dago oreja, horregatik funtzionatzen duen talde bat diagu, ez beste zer, eta orduan kamiseta brand new berezi M. Marconi kozkor bat emango dizugu txomo, hau batzu Julen, txalo bero bat, onze? Ez du balio pijama bezala erabiltzea, ez ondo gehatzea, baina ez du balio, bai. Horrelako transmisio txikien gatik gaudegu gauden plazetan, gaur ere ez da salmoizpena, así que haupa zu, haupa Jule, haupa Bogako familia bai, eta haupa que hostia. Datorren abesti hau, hiri aluari dedikatutako abesti txiki bat, Donostikuta a.k.a. Disneyland.
discreto o inexistente, bueno, lo que sea. Oye. ¿Pasamos de la capella? Quiero una acústica. ¿Eh? Bueno, normalmente para aquí zer dan sol familias. Simpson ez dautu zuen. La teoria. Horra dago kapitulu Rattler kolorekua. Hoi da. Product placement, gratis, Basque Rattler kolorekoa. Horra dago kapitulo bat, Homer eta bere lagunek taldetxo bat egiten duten eta harmonizatzen hasi dira. Eta gugan naso ere oso harmonia zaleak gara, ez dut ematen. Eta horra badakagu intro txiki bat, isiltasun elizkoia beharko genuke hori entzuteko. Igual ez da posible, zerreza oso hona dago eta ulertzen dugu. Baina, usten badi guztue, 10 segunduko isiltasun bat, ojo sobre familias. Entzun behar dira, horroiko alga horiek, CO2 entzuten dut. Azko nago ez, entzun. Apetxua, Jone. A ver. Bertxo bat! Va. Ojo, Jaki kaosik handienan beti bizia da. Ezek mina merezia du la voz.
edo bost. Bat edo bost. Ipa, Heisi! Ipa! Ipa. Heisi! Bueno, komentatu den, ez dakirenetzat, banan hasiera. Donostiarekin, gure azken eskatu gorrizten, errekakoa, otxera gazte viniloa, alden gizak, Anders, diseinatuen, zera, izugarrizko politika viniloa, bisetak ere badauz dugu, babestu nahi bat zuen, eta hauze, oso eskertuta gaude, gaurko altxateagatik, eta berez ere aukazioa. Emotivo. Gure ustez behintzat. Batzuek ere, argitaratuek, zatako dugu. Nik aliketa gertuen, iritsi nahi nuke.
Eta bereziki jurentzat, denbora bai joanako askotan nahi duguna baina bazkarro matxo familiak gaurkietza. Mil esker berriz ere Mogako familiari bananazera eta gauaz. Gure marte! Norbaitek kantau nahi badu, mikro... Es así, se llama así y todo.
Bueno, eta aztu gai, hori da, beste gurekin ontzak konpartitu dute lehenago, eta datozen guztioi ere eskerrik asko, tratuagatik, taldeen biziraupenerako hain importantea da, materika dedikado banatzeratik ere bai, apazuek, hartu izate, bideo nahi izan, sakarari ere bai, eta nire ere bai. Musikak salatuko gaitu, ez beste zer. Segi dira, hastiak. Urren arte, ekipo, aio! Cerca, equipo.